Bai, Enkarni, zer moduz? Hemetxe, bueno, zeri buruz hitz egingo dugu. Ba, nik uste hasieratik, eta hasierak beti dira haurtzaroa, ez? Nola, claro, zuk bizitza oso badaramazu antzerkian, txotxongiloen munduan, eta ja txotxongilo amona zara, ez? Eta nola izan zen zu aurra zinanean? Nola, zer gogoratzen duzu, nola hasi zinen, zer hurbildu zintuen antzerki mundu horretara? Bueno, begira, ni jolas bat bakarrik aipatuko dut, zeren nire iruditzen zait oso importantea, eta gainean garrantzi handia eduki du nire bizitza. Gu txikila ginenean, jolasten genuen joko dramatikora. Hau da, gazteleraz hitz egiten genuen eta jolasten genuen. Jugamos a que yo era la madre y tú eras la hija y esta muñeca se portaba muy mal. Eta gainean galderako egiten genuen en pretérito. Eta beti gure ondoan zeuden katxarrito batzuk edo zapi batzuk, eta gidoiri gabe hasten ginen. Antzerki total. Eta gainera, pedagogiatikan eta psikologiatikan esaten dute jolas hori oso importantea da haurren garapenean. Zeren, imitatzen dute helduen egoera, helduen jokaera, nola egiten zuten, eta nola bat, erresoluzio bat, egiten dute nahi gabe, baina juten gera garatzen. Hori mukapin da. Baina nire bizitza osoa horretarako jolastu dut. Gaur egun agian joko dramatikoa erabiltzen da ikastetxeetan, baina haurrak ez daukate ez denborarik. Zeren, klaro, eskola bukatu ondoren ikasi behar dute inglesa, judo, ez dakizer denborarik ez. Eta gero daukate katxarro hau. Eta makinita sartu da gure etxean, gure eskuetan sartu da, eta gainean ez da aterako. Eta orduan beste era desberdin batean sartzen ari gera, nire ustez. Baina ni txikila nintzenean beti jolastu dut antzerkia egiten. Beti. Ja, ze kuriosoa. Gertatzen dena? Zerikusirik handia dauka, gero nire profesio honetan. Zu, aizpea, horretarako jolastu duzu txikia zinenean, a que éramos madres, a que éramos... Hombre, jolasten duzu muñekekin eta bazkaritxuak, eta orain, umea gaixo jarri zait, eta hori zean gure txotxongiloak, ez, muñekak eta... Baina gu bagenuen gauza bat orainik politagoa, hori baino. Eta zan... Politagoa? Bota. Maleta. Maleta zan guretzat, gu genuen maleta... Maleta bat. Eta orduan, amak esatzen, guazen maleta ateratzera, eta hori gure etxean mantendu da, gure seme-alabekin, gure hilobekin, eta orain bilobekin. Maleta hitza da magia. Ze maletan zeuden mozorroak. Eta orduan, maleta ateratzera zan, mozorrotzea etxean, eta orduan jolastera, mozorrotuta, zuzinean pertsonai bat, eta gero zinean ez daki zein, eta gero zinean patatin, eta gero zinean lagarto bat, eta gero zinean ez daki nor. Eta orduan, hori izan guretzat jolasa, maleta ateratzea, mozorrotzea... Bueno, antzeko parezidoa da. Antzeko parezidoa. Guk jantziak ez genituen erabiltzen. Jantziak ez, baina gauzak bai, trasteak bai. Igual gu ez ezakit, katxarritos, hori gure eta gero panpinak. Zer, panpinakin hitz egiten dugunean, azten gera egiten amaren papera, eta hotxa jartzen dizkiogu panpinari, hori da. Pues ni nire bizitza, noiz etorri zen jaio eskero. Ni beti nire bizitza osoa pasan naiz antzerkia egiten. Modu baten edo. Zuk esaten duzuna, gero sartu dala telefonoa eta sartu dala mandoa, telebistaren egia da. Telefonoa ez dut esaten, telefonoa hartu dut hemen zegoelako, baina nik esaten dut las máquinas electrónicas. Bai, gertatzen dena, oraindik ere nik umeak ikuste ditut jolasean, parkean. Jolastean ikuste ditut. Eta badago, egia da, jolas garai hori laburtu egin dela. 6 urte bitartean jolasten dute. Gero ja, makinekin eta
eta dena delakoa. Eta lehenagore bai, egia da, baina nik umeak ikusten ditut, parte fisiko hori ikusten dut. Umeak hondartzara joaten diranean horri biltzen diraku. Nahi dut, badago. Bueno, hondartza bedeinkatoa, noski bai, zu eta nik bizigea hondartzaren ondoan. Eta gainean hondartza hori utxik zegoen. Guretzat zen, bueno, libre. Eta erabiltzen genitu gogoratzen nahi, ja, polderoak, biltzen zituzten toldoak, eta gu iristen ginen, eta, bueno, egiten genuen, arkitektoak izango bagina bezala, toldorekin, hau da nire etxea, hau da zurea. Eta hondartza, claro, hondartza, baina, bueno, ume guztiek edo daukate hondartza ingertu, ez da? Bueno, baina daukaten mendia edo daukate dena delakoa, esan nahi dut. Baina badago parte hori, nik egia da aldatu dela, eta zuk esatu duzun bezala, garai diferente batean gaude, ez? Eta ez dakit, zuk nola ikusten duzun garai diferente horretan, zer eskaini diteken, edo zer nola bideratu diteken umen jolas hori, ez? Edo nola ikusten duzun, ez dakit, ze iruditzen zaizu. Ze eskaini dezaken antzerkiak, beraiek erabiltzen duten teknologia horri. Ze azken batean, teknologia guztia eta jolas digital guztiak oinarrituta daude gidoi batean, antzerki batean, eta zuk esate zenun preterito horretan, ez? Beraiek pertsonai bat, eta pertsonai horrekin jolasten dute, neurri batean. Orduan, ez dakit. Baina, gero baita beste gauza bat, bueno, niretzat hori horrela da, gure espektakuloetan ere bai, haurtzaroa murriztu dela. Hori garbi eta argi. Lehen, gure txotxongilo ikustea, 12 urtetako haurrak joaten ziren, edo 11 urtetakoak. Orain, haurrak, gurasoak, bere umea eduki ondoren, titiarekin joaten dira txotxongilo egitea ilusio horrekin. Baina 6 urte pasata gero, pues, akabo. Eta gainera, haurra, gurasoak oso lanpetuta daude. Orokorrean esaten dute, salbu espainazko daude, baina denbora gutxi daukate neska mutilen jolasean parte hartzen. Denbora gutxi. Eta uzten diete umei telebistaren eskutan, eta gero hori, telebistan beti zerbait dago. Beti zerbait dago. Ez daukate umeek denbora aspertzeko. Eta espertzea ez da gauza txarra, Zeren aspertuta zaudetenean, orduan imaginatzen duzu, en fin, aukera gehiago. Nik esaten nun badagoela gauza bat niri asko oso deigarria egiten zaidana teknologiarekin, eta da, zuk esaten zenun preterito hori zuzera la parte aktibo, ez? Eta teknologiak egiten duena zuzera rezeptore bakarrik, zu etzera aktiboa. Gehinaz ere egiten duzu behatz batekin muitu, baina eta horrek egiten du neurri batean atzeraka botatzen du umea, ez? Egiten zaitu, bukatzen duzu jolazte, eta nekatuta zaude edo aspertuta zaude, sartu dituzulako 8 ordu bideojokuetan, ez? Eta egiten zaitu oso pasibotu. Dakit, Bai, eta gero, ni kalean, nagoenean, edo paseatzera joaten naizenean, topo egiten duzu igual, 4 edo 5 neska mutilekin. Elkarrekin. Eta bakoitza bere makinarekin. Ez dakit, itxegiten du, makinarekin itxegiten du aldamenekoekin, edo neronekin, ez dakit ondi. Baina, danak bere makinarekin. Ez dago erlazioa. Ez da, jolasa kolektiboa, bueno, esate baterako kirolak, beste arlo desberdina da, baina kirola da. Baina, poko espontaneo hori desagertu da, horregatik, igual zenbait kasutan ez, baina niri pena ematen dit. Horren aurrean, makina edo teknologiaren aurrean, sorkuntza bat dago, ez? Beti badago. Hori kontrastatuko duena beti sorkuntza izango da, eta sorkuntzak iturri agorrezin bada, ez? Zuk nola aurre egiten diozu sorkuntza prozesu bati, pertsonai, montaje bat pentsatzerakoan, edo zu beti izan zera oso bizia, oso gauza asko harrapatzen dituzu leku guztitatik, nola egiten duzu? Egongo da parte bat oso kanpora eta beste bat oso barrura, ez? Oso prozesu irekia eta jasotzera, eta beste bat introspekzioan lan egitera, ez? Gauza bat ateratzeko,
nola bizi duzu? Ni lehen da bizi, bueno, azumarratu behar dut, 27 urte arte, ni ez nuen izan kontaktorik euskerarekin. Gure familia erdalduna zen, eta erdalduna ez gustatzen nitxori, bueno, gaztelera hitz egiten genuen, eskolan ere bai, jolasean ere bai, baina lalako batean, bueno, askotan egun hauetan komentatu dut, nire alaba matrikulatu genuenean ikastolan, orduan, pentsatu genuen izu, nire alaba, joten da, eskola batera, hizkuntza desberdin batera, ezitzeko, gu zerbait ikasi behar dugu. Orduan, hasi ginen euskara ikasten, baina alabarekin komunikatzeko, alaba gero semeak heldu ziren zindoren, baina berarekin, hori zen helburua. Baina hizkuntzarekin batera, etorri zitzaigun herriaren kontzientzia. Euskara ja zen tresna bat alabarekin komunikatzeko, baizik eta zen gure herriko hizkuntza. Baina paraleloki gu ibiltzen ginen antzerkia egiten, eta beti antzerkia Manolo oholtza batean ezagutu nuen, beti. Baina orduan, kasualitatez, nahitaz, egin genuen emanalditxo bat jakintzan ikastolan, gure euskara kaskarrarekin, baina horrek izugarrizko arrakasta dukizun. Eta orduan, gure asmoa zen egun horretan txotxongilo egin, eta besterik ez. Baina gero orduan pentsatu genuen, hizkuntza honek bere literatura edukiko du, eta berehala topo egin genuen Barandiaranekin. Eta, klaro, Barandiaran nik uste dut euskaldunok maite degula, eta badakigu ze altxorra dagoen, baina nik uste dut orokorrean ez diogu kaso edo menkaso handirik egiten. Zer, klaro, daukagu altxor bat, zenbat pertsonaiak, ora saltzen dira laminak, esaldi zaharrak, ohitura, erentzugeak, San Miguel erentzugeak, mila gauza. Orduan, nire lehendabiziko hurbilketa izan zen mitologiarekin edo Euskal Herriko ohitureekin. Zeren hor, Barandiaranen ipuinet, hori errekopilazio zabal horretak, batzutan ez dira ipuin osoak azaltzen, baina esaldiak eta pertsonaiak, eta gero berak eta lagun askorekin ibili ziren baserriz, ipuin zaharra jasotzen. Hori izan zen, oso hito super importantea da, zeren berehala, hori hasi ziren hogeita bian, 1922 gutxi gora bera, baina gero gerra garaian moztu zen. Baina ja bazegoen, altxor bat. Eta gu hortik edan genuen askotan. Esate baterako errekamari, lamin bada, eta nik irakurri nituen errekamari idatzi baino lehen, errekamarin karakteristika, nola, batzuk txintxoak, beste horren beste, urrezko horrazia beti eskutan, eta hori zen gure iturria, eta beste batzu, beste ipuin batzu. Baina tarteka ere bai, nik batez ere nire barruko kezkak azaldu ditut. Hor daukazuzuk liburu bat erakutsi, hori da. Gero hori da, ipuin bat, eta alako batean... Hau zerazu, eta hau da manu. Oso liburu polita da. Oso liburu polita eta oso gomendagarria. Material asko dago liburu. Orduan, konturatu ginen, gure ipuinetan beti nire kezkak azaltzen ziren, esate baterako. Lamin asko biziko dira gure herrietan, posible alda, Euskal Herrian laminak bizitzean. Agustin eta Katxalinek zergatik ez dute errekamari maite egiten. Eta normalean nik galdera horiek, igual ipuina egin baino lehen edo ondoren, azaltzen ditut umeekin hitz egiteko, haiek beti erantzuten dute. Ez dute maite egite, errekaz ikintzen dute, eta horraziak kendu, baina zergatik? Claro, zergatik da desberdina delako, desberdintasun hori.
Eta, claro, gaur egun, lamina asko biziko dira Euskal Herrian. Juten gara horrela begiratzen jendeari. Pues, gaude, nik uste dut ekologia aldetikan aurreratu dugu. Pauso batzuk egin ditugu. Baina desberdintasuna oso gaizkien ematen dugu. Baina gero, amona, izan nintzenean, pues beste kezka, ni pentsatu non, amona asko, amama asko ondo bizi dira, porque amama bat ondo bizitzeko zer behar du familia. Bueno, ni gutxienez, familia, gertu. Eta Txanagorritxoren ama, hor, en el quinto pino bizi da, 8 zinguraturik, noizean behinka Txanagorritxo joaten da, saskitxo batekin. Eta zer dutik? Eta hor, erreflexio oso polita, ituina idatzi nuen, eta gero antzestu egin dugu. Eta hau da, pentsarazteko. Askotan, emanaldia bukatu ondoren, batzuk etortzen dira. Porque Txanagorritxoren ama ondo bizi da. Zeren, gure burua, zure burua, Txanagorritxo, esaten baldin badugu, badakigu zeri buruz, ari gera hitz egiten. Badauka konpainia, Otsoa, gu irakurleak, baina Txanagorritxoren amona ondo bizi da. Planteatu nintzen nik. No se sabe nada de eso. Eserriz. Eta Txanagorritxoren eguna, eta orduan, pues galdera hori, ni ari naiz, nire ipuinekin galderak egiten. Batez ere. Claro, hori da nik esaten izuna, ez pixkat kanpotik hartzen duzu, Aita Barandiaren aipatu duzu, jasotzen dituzu iturriak, edo ipuin tradizionalak, eta gero zure filtrotik pasatzen dituzu, zure kezkak, eta hori da, azkenean sormen prozesu bat, zure sormen prozesu hori. Eta gero kanporatzen duzu eta planteatzen dituzu kezkak. Ez bakarrik ipuin bat kontatzen. Hor dago, mamia, bai. Egoera asko ikusi ondoren, eta zuk esan dezu bezala, barneratzen dezu, pensatzen dezu, hori zure kezka da, eta pensatzen dezu interesgarria izango litzateke kezka hori transmititzea, ez da? Eta orduan, pues, irten dut. Beste ipuin. Gertatzen dana, euki behar da, eta hor bai azpimarratu nahi nuke, zezun nire irakaslea izan zinen, azpimarratu nahi nuke, batetik zu daukazun, askotan ideiak eukitzen dira, ez? Baina zu daukazun konpromisoa ideia horiek ateratzeko, zu daukazun sormena, daukazun energia, daukazun transmititzen dezun gogoa, eta gero zure kezka horiek konpartitzeko, eskuzabaltasun. Hori da. Eta orduan, iruditzen zait, gauza horiek denak sortzen dutela, alako, balore horiekin egiten duzu sormen, ikaragarria eta eskaini duzu zure bizitza guztian, ez neskamutilentzat bakarri, baizik eta helduentzat ere antzerkia idatzi duzu, helduentzat antzerkia egin duzu, gauza asko egin duzu zure bizitzan, ez bakarrik umeentzako errekamari, ez? Beste 1000 gauza. Bai. Errekamari, errekamariri monumentuak intzaizkio, baina oraindik ere gehiago egingo zaizkio. Baina ez dago bakarrak. Nire tresna antzerkia da. Antzerkia esaten dudanean, esaten dut ere bai, txotxongilo antzerkia. Txotxongilo antzerkia eta antzerkia gauza antzekoa da. Aldaketa da, batez ere, aktoreak edo aktoresak lan egin beharrean txotxongilok egiten dute, baina behar duzu dramaturgia bat, behar duzu planteamiento bat, behar duzu idei horiek, zure buruan daude ideiak nola komunikatu. Baina nik horako idei bat sartzen baldin bazait buruan, eta pensatzen dut kezka hori universala izan behar duela, pues saiatzen naiz. Hori ipuina bihurtzen edo... Marrazki bizitzak egin dira zure egitasmoekin, ez? Egin dira liburuak, ez? Ez bakarrik txotxongiloen antzerkia, baizik eta beste hartu dute beste gorputza. Gero ere hor dago Mariona. Mariona izan da opari eder bat niretzat. Ganean, behin ikuste dut behin, bueno, de repente, hau da orain nire teoria, de repente, gero pentsatu behar dut, baina behin, zuk bizitza, ematen baldin da diozu txotxongilo bati, bizitza hori, hor gelditzen da. Txotxongiloek beraien bizitza daukate, ez? Hori da.
Eta gezurra dirudi, baina hori da. Eta hori ere da, askatasuna, momentuan, kontutan hartzea ere publikoa, segun publikoak inoiz ez da emanaldi bat berdina izango, inoiz errekamarik. Publikoa zer ematen dizun, zer eskaintzen duzun, hori da beste niri askotan galdetzen didate, ez era aspertzen zenen, ni esate baterako, 98 hasi nintzen txotxongilo errekamari kontatzen, ez, beti desberdina da, polita da antzerki egitea, Suerte handia daukagu eizpea. Suerte handia daukagu. Eta nik hor, bai iruditzen zait, eta reskatatuz pixka bat teknologiak eta zer eskaintzen dion antzerkiari, nik uste dut zu bezalako pertsonak teknologiak rekuperatu behar ditula, sormen hori zuk daukazulako, dakizulako publikoari konektatzen, eta egia da, agian beste fase batean gaudela, baina zu bezalako pertsonak reskatatu behar dira, fase horietan ere bizia eta konpartitzea eta partekatze hori irauteko, horrek mantentzeko eta sormen hori jokuetan egon dadin eta baita teknologian, ez dadin izan gauza estanko bat. Bai, hemen zegoen, eta nik anekdota hori kontatu nahi dut, zeren, teknologia gaur egun nola aurrek ea sartzen diren ipuinan edo nola izaten da txotxongilo eta neska mutileen artean sortzen den komunikazio hori. Pues behin itxasminez ipuina zuk ezagutzen duzu, ere itxasminez, itxasundoan gertatzen da. Eta, klaro, saltzen dira, saltzen da neska bat, badakizu, lehenko gunean aipatu zuten eta postu mintzen zen. Nire personaiak generalmente korala bat da, baina protagonismoa baldin badokate, neskak dauzkaten protagonismo. Neskak daude horrela, izkutatuta edo lotxatuta. Pues behin, eta hori, ipuin horretan itxasminez, azaltzen dira personaje asko, igarrira joaten da, eta neska. 6 edo 7 urtetako neska. Eta behin, ama bat bere alabarekin, joan ziren emanaldio ikustea. Eta ateratzerakoan, neskak esan zion amari. Ama, arraiak, azaltzen diren arraiak eta olagarroak, eta hori kartoizko eginda daude. Ez dira benetazkoa, baina neska ez. Neska benetazkoa zen. Ze polita. Eta zu kontatu duzun anekdota honen arira, ze importante dan zu bezalako pertsonak egotea ere gaur egungo mundu teknologiko honetan, ez? Biziak, partekatzen dutenak eta zuzeneko hori ematen dutenak, ez? Eta era berean, teknologiaren sorkuntzan, zuk aportatu dezakezun guztia. A ber. Teknologiarekin oso ondo ez naiz eramaten, Baina, ni daukat, nire gaitasuna, batez ere, lotzen dudan komunikazioa. Aurrengan, sortzen den komunikazio hori, txotxongilo, kasunetan txotxongilo, eta haien artean, hori, ez dakit. Aurrengan aipatu duzu, baina lehen gurasoak aipatu dituzu, eta nik ekarri nahi nun, saria eman zizuten egunean, sortu zenuen giroa, ez? Sortu zenuen gertutasun hori jendearekin, eta ez zenuen anetzegoen neskamutik, helduak eunden, eta denok geunden, irrifarrarekin, zuk ikusten zenun, denok geudela, tonto, zure jolas horretan sartuta, ez da? Orduan, ez da bakarrik umeak, aipatzen denean txotxongiloak umeak ez, helduak ere ez, segurenik, umeak gaina guraso joan dira zure ikuskizunak ikustera, ez? Eta gozatzera, ez ikustera, gozatzera. Eta atera irrifarrarekin egon eta disfrutatu, ez? Eta, sormenak eskaintzen duen, honestidade horrekin eskaintzen duena mundu guztiarentzat, ez da bakarrik aurrentzat, ez? Egizu edo betela jakin behar bezu, nik oso harro naiz, edo naiz, berdin zait, nire ikasle izateagatik. Izan zehalako. Ikasle hon asko kituzu, Asko, ikasle honak. Ez dira honak nire ikasleak direlako, baina ni harro sentitzen, naiz? Bai, eta ni oso harro nago, eta betaten den nire ikasle izan zinela, eta neurri handi batean,
zure bidetik ere sartu nintzen antzerkian, ja antzerkian banebilen, baina gogoratzen egin momentu horiek izaten dira hain arraroak eta hain erabakiak hartu behar dituzunak, totalak, erabaki totalak hartu behar dituzun momentu horietan, zu bezalako pertsona bat gertu eukitzeak, nun bultzatzen zaitun aurrera egiten eta esaten zen da zure ametsa, jarraitu zure ametsa, eta ekibokatu zaite, nahastu zaite, baina aurrera egizu, ez? Egizu. Eta nik uste hori dela mezu oso importante bat neskamutiletzat, ez? Aurrera egin, emarkatzen da, zuk saria jaso zenuenean, hain zuzen ere hori egin zenuen, ez? Puskatu zenuen protokolo bat, azken batean, pixkat, itxotzen gaituena batzutan, ez? Eta puskatu zenuen protokolo hori sekulako freskuraz, zure egia handi horrekin eta bihotza handi horrekin, eta azkenean hori eskertzen da, eta gizarteak umetatik hasi, eta helduetaraino egi hori eskertu egiten dugu. Eta hori zuk daukazu, Enkarni. Hori dena moztuko dute, ez? Ja, azkena hori moztuko dute. Aiztea. Baina nik esan dizut. Muixo hautu bat. Asko maite zaitut, Enkarni.